Eta jarraituko dugu oraingoan Pruden Gartziarekin, gaurko azken hizlaria. Bera euskaltzaina da eta euskaltzaindiako bibliotekaria ere bai. Eta ekarri digun hitzaldia Jose Azurmendi Arantzazuko pentsalaria da. Arratsaldeon guztioi, entzuten da, ezta? Hasi aurretik nik idatzita ekarri dute hitzaldia, eta konturatu niz besteak ere bai gutxi gora bera. Eta gauza bat badezpada, nahi nuke komentatu, ezta, hasi aurretik. Eta da, gaur arratsaldeko 3 eslariok bakoitza bere aldetik idatzi dugula, gure hitzaldiak, ezta? Baina kuriosioa esango da, ze konturatuko zareten nirea irakurri ala, nola hainbat gauza nik aipatuko ditudanak, baina aipatuak dauden, alde batetik aipatua, ze horrek esan nahi du, behar bada, importantea diren gauzatan bat datozela, baina behar bada nik emango diodan zentzua beste bat izan daiteke. Edo ez, nik irakurriko dut eta zuek ikusi. Hitzaldi honetan, Jose Azurmendiren profil, markatu ikusiko dut. Jose Azurmendiren profil intelektual orokor bat eskainiko dizuet. Edo zeinek ulertzeko modukoa, alegia, publiko zabalari begira eta ez espezialistentzat. Eta helburu hori erdiesteko oinarrizko tesi bat paratuko dut gaur. Eta hau da, Jose Azurmendi ez da pentsalari bakartita genial bat. Aitzitik, belaunaldi zabal baten barruan sartu eta kontsideratu beharreko pentsalari bat da. Izena ere jarriko nioke arazo barik, Arantzazuko belaunaldia. Baina erreparatu ezazue, belaunaldi zabal eta ez talde. Izan ere, tentazioa izan daiteke Azurmendi talde txikita trinko baten barruan sartzea, hots, jakin taldea, eta kitxo. Bide faltsua litzateke, edo bestela esan da horrek gauza batzuk argi ditzake dudarik gabe, baina ez da nahikoa haren lanaren ikuspegi global bat izateko. Nire ustez, haren trajektoria vitala eta intelektuala askoz ere hobeto ulertzen da beste ikuspegi honetatik, alegia. Bere kasuan belaunaldi zabal baten barruko kasu argigarritzat hartuta. Ondorioz, Azurmendiz baino, bere belaunaldiari buruz hitz egingo dizuet. Ikuspegi globala hobetxiz, aspektu personalen gainetik. Eta orain beste barik gaiari ekingo diogu. Hau da abia puntua. Bi ezaugarri nagusi hartu behar dira kontuan Euskal Herriaren 20. mendeko historia intelektuala ulertu nahi bada. Bata, Eliza Katolikoaren pisu izugarria. Europan leku gutxitan ikusten da bezalako. Eta bestea, unibertsitate baten gabezia. Hau ere, garai honetarako Europan leku gutxitan ikusten dena inon badago. Beraz, 20. mendean, kontraste handi badago Euskal Herriaren eta Europaren artean. Hain zuzen ere, Arantzazuko belaunaldiaren pentsamentuaren originaltasuna kontraste horretatik sortzen da. Euskal Herriaren eta Europaren arteko kontrastetik. Eta ondoko lerroetan kontraste hori zertan den marrazten saiatuko naiz. Eta horretarako nire hitzaldia 7 ataletan banatuko dut. Lehen atala, Azurmendiren aurreko egoera. Pentsatezagun orain, 20. mendeko lehen hereneko Euskal Herrian, gerra zibilaren aurrekoan. Bada gertakari bat ezin dena inola ere ignoratu. Garai honetan, Euskal Herriko gizartearen sektore oso zabalak guztiz katolikoak eta Elizaren menpekoak dira. Eta faktu hori ilustratzeko niretzat paradigmatikoak diren bi pasarte adierazgarri irakurriko dizkizuet. 1934ko Zaldibia deskribatzen digute. Egilea Jose Maria Zukia izeneko gazte bada, orduan Gasteizko seminarioan ikasle. Eta orduko Zaldibiakon giro erlijiosoa zehatz-mehatz deskribatzen digu. Zehaztasun ikaragarri batez. Gracias a Dios, la única religión profesada por los habitantes de Zaldibia es la católica. Todos cumplen con los preceptos de la misma, menos 3 individuos que dejan de cumplir habitualmente con la Iglesia. 2 de esos individuos son extraños al pueblo, aunque hace años residen en Zaldibia. Además de esos 3 habituales, hay también alguno que otro que a veces deja de cumplir los preceptos de la Iglesia. Alegia, Zaldibiak 1700 biztanle ditu, baina herriko apaisak zehatz-mehatz kontrolatzen ditu denak. Denak. Zehatz-mehatz 3 dira Elizara joaten ez direnak, 3 besterik ez. Eta zehatz-mehatz dakigu nortzuk diren. Eta 3 horietatik kasualidadia.
Bi kanpotarrak dira. Ez idazu esan deskribapen soziologiko hau zorrotza ez denik. Baina testuak aurrera segitzen du honela. Desde que nace el niño hasta que muere, vese saturado de un ambiente netamente católico. Su educación es marcadamente religiosa en su familia y en la catequesis. No lo es tanto en la escuela o escuelas que frecuenta. La oración es conocida y frecuente. No permitirá a la madre que ninguno se ponga a comer antes de rezar las preces acostumbradas, aun cuando no acudan todos a la mesa a la misma hora. Entre las asociaciones que contribuyen al sostenimiento del nivel religioso están Cofradía del Santo Rosario, fundada por el mismo venerable padre Cardáveras, a la que pertenece el pueblo entero. Marías del Sagrario, que tiene de 115 a 120 asociadas. Visita domiciliaria del Niño Jesús, las Hijas de María y Tercera Orden de San Francisco, en las que están alistados todos. Y no cabe duda que son las asociaciones que más influyen en las personas de 14 años para arriba. A todas esas asociaciones hay que añadir la Congregación del Niño Jesús de Praga, de reciente fundación, y que cuenta con más de 200 socios entre niños y niñas de 7 a 14 años. Hay que afirmar que es poderosa la influencia que ejercen estas asociaciones y cofradías en los habitantes de Zaldivia en cuestión de la frecuencia de los santos sacramentos. Es digno de verse el espectáculo que ofrece la Iglesia en los días señalados dentro del mes a cada asociación para sus funciones. Sin exageración, se puede afirmar que no pasará un mes sin que se acerquen a la Sagrada Mesa 2/3 partes del pueblo. Tira, segida daiteke testu honekin, oso interesgarria da, baina uste dut horrela nahikoa dela. Eta bai, Zaldibia Euskal Herria da, baina Euskal Herria ez da Zaldibia. Hori nabaria da eta danok dakigun gauza bat da. Baina puntu honetara geroago bueltatuko naiz. Orain segin dezagun aurrera. Badakigu nolakoa zen gizartea, galde dezagun orain, nolakoa zen orduan Elizak predikatzen zuen doktrina. Zeren denok dakigun bezala, Eliza katolikoa inoiz ez da bloke monolitiko bat izan. Beti egon dira talde eta joera desberdinak, elkarren kontra jotzen zuten teologoak eta doktrinak. Laburbilduz, azken 200 urtean gutxienez, Eliza katolikoaren barruan bi joera orokor bereiz daitezke errazki. Joera progresistak eta joera erreakzionarioak. Eta orain esango dudan azpimarratzea oso garrantzitsua da Arantzasuko belaunaldia ondo ulertu nahi bada. Eliza katolikoa 20. mendearen hasieran, bete-betean erregresio fase batean sartuta dago. Eta gero eta gehiago kultura modernoaren aurka lerratzen da. Euskal Herriari dagokionez, erreakzionarismo hori sakonduta indartu egiten da oraindik gehiago, Gerra Zibilaren ondorioz. Faktu hori ondo ilustratzen da modernismoaren afera deitu izan denarekin. Alegia, 1907an, Pio X aita santuak Pascendi Domini Gregis izeneko entziklika promulgatzen du. Eta pentsamentu progresista izan daiteken oro, berak modernismoa deitzen du, gogorki kondenatzen du. Ez da orain unea Pascendi entziklika iruzkintzeko, baina beharrezko iruditu zait pasarte esanguratsu bat zuei irakurtzea. Los modernistas andan clamando que el régimen de la Iglesia se ha de reformar en todos sus aspectos, pero principalmente en el disciplinar y dogmático, y por lo tanto, que se ha de armonizar interior y exteriormente con lo que llaman conciencia moderna, que íntegramente tiende a la democracia. Las congregaciones romanas deben asimismo reformarse, y principalmente las llamadas del Santo Oficio y del Índice. ¿Qué queda, pues, intacto en la Iglesia que no deba ser reformado por ellos y conforme a sus opiniones? Beraz, garai honetan Eliza katolikoan gogorki saiatzen da demokraziaren aldeko joerak zensuratzen. Eta hala ere, deno dakigunez, erabateko kontrola ezinezkoa da. Eta beti dago agintarien hildo nagusitik aldaintzen denik, ez da. Adibidez, gatozen Euskal Herrira eta pentsa dezagun euskal intelektual nagusi horietako batekin. Adibidez, Jose Aristimuño Aitzolekin. Garbi dago Aitzol Eliza katoliko eta erromatarraren menpeko fidele eta erabatekoa zela. Baina aldi berean, Europako hainbat apaiz teologo edo kristau bezala, hierarkiak inposatzen zion mugetatik araindi joaten saiatzen zela. Eta Elizan eta Euskal Gizartean lan egin zuela norabide demokratiko batean. Baina Gerra Zibila hasi zen, eta Aitzolek beste hainbat Euskal apaizek bezala kontzientzia krisi handi bat pairatu zuen, eta bere burua definitu beharrean ikusi zuen. Frankistek atxilotu zutenean, hegoaldera zetorren barkuz.
Itxura guztien arabera, negoziazio bat bultzatzera abertzaleen eta frankisten artean. Frankisten erantzuna izan zen zubi guztiak zapartzea. Atxilotu, torturatu eta hil. Nago, episodio hori euskal kulturarentzat bereziki adierazgarria dela, guztiz emblematiko. Zergatik. 36tik aurrerako egoera berria ederki ilustratzen duelakoan bere dimensio bikoitzean. Batetik, erregimen berria gogor saiatuko da Elizaren eta euskal kulturaren arteko harreman oro eteten, eta katolizismo espainolista eta imperial bat bultzatzen. Eta bestetik, Euskal Herria integrismo katoliko antimoderno beltzenean murgilduko da. Indar progresista oro guztiz zanpaturik. Baina garrantzitsua da azpimarratzea errepresio orokor honen barruan, ez zirela sartzen soilik Aitzol bezalako katoliko abertzaleak, baizik eta Unamuno bezalako patriota espainol eredugarri bateren pastertzeko modukoa zela erregimenarentzat. Adibidez, irakur dezagun Gasteizko seminarioko irakasle batek, Jose Maria Zirardak, seminaristei emandako hitzaldi solemne batean Unamunori buruz dioena 57. Al iniciar este trabajo, solo pretendíamos, cargados de sentido objetivo, realizar una sistematización de las ideas religiosas de Unamuno. Y nos hemos encontrado con que en el fondo de todas sus obras están latiendo aquellas mismas que Pío X condenara como la suma de todas las herejías. Agnosticismo, inmanencia vital, simbolismo dogmático, evolucionismo, relativismo pragmatista. Todas son ideas constitutivas de la gran herejía de nuestros días, del compendio de todas ellas, como llamaba Pío X, al modernismo. Todas ellas pululan en los libros de Miguel de Unamuno, íntimamente trabadas entre sí. Gogora. 57an Euskal Herrian ez zegoen unibertsitaterik, baina gauzarik antzekoena Gasteizko seminarioa zen. Non aurreko hamarkadan irakasle izanak baitziren Manuel Lekuona eta Jose Miguel Barandiaran. Bada, 57an Lekuona eta Barandiaran jada ez diraan irakasle. Eta bai ordea Jose Maria Zirarda. Euskal Herri beltz hori zen Azurmendiren umetako eta gaztetako Euskal Herria. Hori ote da, Arantzazuko seminariora sartzen denean aurkituko duen giroa. Bigarren atala, Arantzazu antifasista bere gorenean. Zuk zer dezu, Arantzazu, amezkabi ertileku, Euskal Herria oso osorik kantari dijoakizu. Hitzaldi honen puntu erabakigarrienetako batera iritsi gara. Irakurri dizuet Salvatore Michelenaren 1949ko aipu ezaguna. Eta horren aritik nire tesia paratuko dut. Sotz eta motz esan da, Euskal Herrian frankismoa ulertzea, kulturari dagokionez bederen, Arantzazu ulertzea da. Zergatik, gerra ondoko Euskal Herri beltz horretan Arantzazu bihurtzen delako de facto euskaltzale guztien eta kulturaren eragile progresista guztien topaleku. Esperantzari leiho bat zabaltzen dion euskararen eta kulturaren santutegia. Areago, topaleku izateaz gain, simbolo ere bihurtzen delako, Euskal Herriaren beraren simboloa. Eta simbolo horren baitan bat egiten dute borroka antifrankistak, euskal kulturak eta progresismo orok, erlijioan, pentsamentuan, artean, literaturan, politikan, gizartean. Hitz batez, 50etako hasieran, ez dakit oso ondo zein sakoneko indarren eraginez, Arantzazu antifasista bihurtzen da. Eta une horietan ailegatzen da Jose Azurmendi Arantzazura. Artean mutiko bat besterik ez dela, baina leku horrek, faro horrek, simbolo horrek osorik beteko du, eta bere trajektoria intelektualaren ezaugarri nagusia bilakatuko da. Jose Azurmendi beste ezer baino lehenago eta beste ezer baino gehiago Arantzazuko gizona da. Eta bere belaunaldia beste ezer baino lehenago eta beste ezer baino gehiago Arantzazuko belaunaldia da. Beraz, zuk zer dezu Arantzazu? Hori da guztiok sakon hausnartu behar dugun galdera. Ez bereziki Jose Azurmendiz, baina euskal kulturaz bere osotasunean ezer ulertu nahi badu. Abiak gaitezen. Arantzazu antifasista esan dugu. Nola sortu zen hori? Bada, ez kontraesanik gabe, esan dezagun, ez kontraesanik gabe. Kontraesan nagusia Eliza barrukoa da. Eta hori oso gutxi ikertu da, nik dakidana ati bintzet. Hori izan arren ondoren datorren guztiaren giltza.
Ikusi dugu Gerra Zibilaren ondoren Eliza Katolikoaren sektorerik erreakzionarioenak jaun da jabe eginda Euskal Herrian. Eta bazirudien hori besterik ez zegoela, beste guztia hila, erbesteratua, kartzelatua, baztertua, zanpatua, betirako astua. Baina ez, Arantzasun adibidez, 50 hasieran basilika berri bat egitea pentsatzen denean, frantziskotarrek apustu argi bat egiten dute arkitektura, eskultura eta arte modernoaren alde. Joan Arantzazura eta begiratu basilikari. Eraikin abanguardista horren diseinua frankismo beltzenean erabaki zen, eta frantziskotarrek erabaki zuten, alegia, gerra garaian, Frankorekin lerrokatzeko arazo berezirik izan ez zuten berberek. Nire ustez fenomeno hori, itxurazko kontraesan hori, ezin da ulertu bakar-bakarrik Euskal esparruari, areago, bakar-bakarrik Espainiako esparruari begiratuta. Aitzitik, Eliza Katolikoaren fenomeno global bat da. Hurrengo hamarkadan, Vatikano bigarren kontzilio ekumenikoa izango zena, hamarkada bat lehenago ari zen egosten, subajoan oraindik, frantziskotarren eta jesuiten ordenatan adibidez. Zeren frantziskotarren ordenaren barruko goraberak kontuan hartu gabe ezinezkoa da Arantzazu antifaxista ulertzea. Baina gera gaitezen orain Euskal esparruan. Eta Euskal esparruari dagokionez, pertsona gakoa dudarik gabe Salvatore Michelena da. Bera da Arantzazuren simbolo berriaren sortzailea eta euskal kulturaren barruko aldaketa nagusia abiatzen duena. Ardezagun bere lan bereziki garrantzitsu bat, gutxitan aipatua ikusten den Unamuno eta Abendatx 55ko saiakera. Horretan, Salvatorek ikaragarrizko alegin bat egiten du euskal kultura bere osotasunean birpentsatzeko eta modernitatera egokitzeko. Eta hori egitean nire ustez Arantzazu antifaxistaren oinarria jartzen ditu eta euskal kulturaren salbamentuari bultzada erabakigarri bat ematen dio. Aipu luze bat egingo dugu saiakera horretatik hartuta. Ea zergatik hautadudan Unamuno eta ez beste edozein? Galdetu dit bilbotarrari bere euskara gorrotoa barkatu ezin dion euskeltzale integritate huts oietako batek. Unamuno gure etxai gogorrena omen dugulata. Ba horrexiagatik gizona, horrexiagatik hain zuzen integriste jauna. Unamuno euskararen etxai gogorrena dugularik ere, Euskal Arimaren abokatu gogor ere badalako. Zenbait euskaltzalek hori ezin irentsi arren. Euskaltasun osoa, ez zuk eta ez nik, baizik, guziok osatzen duguna delako. Guziok balin baite nor bere egi eta on apurrinoz. Bere bat Euskal Herriagatik ere. Euskal Herria abertzale ontxo hori bakarrik ez talako. Gutxiago euskaltzale ontxoa bakarrik. Ez da ere eliz gizonen hori bakarrik. Euskal Herri egiazkoa, egunotako ezur eta mamizkoa, ez da zure edo nire utopiak nahi lukena. Baizik, ezur mamizko jendeek diren bezala dirala osatzen dutena guzion artean kopurutzen duguna. Ona barriro, gaurko Euskal Herri osoa ez dugu zuk eta nik soilik ezur mamitzen, ez integriste jauna. Baizik eta abertzaleek eta karlistek, liberalek naiz komunistek, espainizale naiz prantzizaleek, katolikuek naiz bestelakuek, honraduek naiz lapur likizkume eta beste barrabasek, baita oietxek ere, zoritxarrez, baita gure artean hain gutxi ez diren peiokirtenek ere, euskerazaleek eta erderaz jarduleek, zuk bezala pentsatzen dutenek eta ez dugunok, guziok. Eta beraz, guzion artean, baita Unamunok ere, noski, Unamunok isajoak ere bere aldez. Orain pentsatu mesedez, pentsatu apur bat, Jose Maria Zirardaren testuarekin. Arestian irakurri duguna. Zirardaren dotrina zen Gasteizko seminarioan erakusten zena. Eta ziurrezki baita ere Arantzazuko seminarioan. Baina Arantzazun Salvatore Michelena bezalako fraile batek bestelako iritziak zituen. Eta alzuen neurrian ezagutarazten zituen. Eta dudarik gabe giro bat sortzen zuen. Giro klandestinoa ziurrezko. Edo erdi klandestinoa, baina frantziskotarren ordenaren barruan eta Eliza Katolikoaren baitan ere poliki zabaltzen eta indartzen ari zena Vatikano bigarren kontzilioan estanda egin arte. Pentsamentu berri horren ardatza. Integrismoaren kontra, pluralismoa eta askatasuna. Gizartearen sektore guztiei zabaltzeko nahia, elkarrizketan sartzeko asmoa, hots Eliza mundu modernoan txertatzeko.
Eta euskal kulturari dagokionez, euskal gizartearen pluralismoaren aldarrikapen erradikala. Nire uste apalean ordura arte inork eginez bezalakoa. Benetako biraketa kopernikar bat edo gaur egun gure artean sarri esaten den bezala, paradigma aldaketa osoa. Nire uste apalean, testu horrek ilustratzen du beste zer baino beto zer egin zuen posible Arantzazu antifasistaren sorrera. Baina ezin du Salvatore Mitxelenari buruzko aipamenak utzi beste zerbait gaineratu gabe. Esan dut prozesu hau ez dela lineala. Ez dela lineala, etzen izan inolaren martxa triunfal bat, inondik inora. Alegia, etzen gauzatu kontraesanik gabe. Salvatoren baitan kontraesan hauek benetako tragedia bilakatu ziren, horretaz zerbait esan digu Josebak. Bere burua zurrunbilo baten preso egon zen etengabe, indar kontrajarriagon eta hara tiraka. Zeren badu osagai ikaragarri moderno eta erradikal bat, orain txaipatu duguna. Baina badu beste arpegi bat ere, atzeraka begiratzen duena, eta hori Eliza Katoliko tradizionalarekin inola ere ezin apurtu izana da. Aipu bat egingo dugu, baita ere, Mitxelenarena laburra. Katolikuok ez gaitezke tinka Unamunoren siniste motibu badaespadakotan. Guk Kristori diogun fedea ez da Unamunoren alegez gere baitak eskatzen digulako bakarrik. Ez barne muinak nahi eta behar digulako bakarrik. Baizik, Jainko gizonak eta Eliza amak hala erabakitzen eta agintzen digutelako sinisten dugu batez ere. Eta berez, egia, egi handia, egi osoa, hoien esku eta aho dagolako. Norbere adimentsuak ulertu edo ez. Puntua ondo ulertzea oso garrantzitsua da Jose Azurmendit eta belaunaldi berriaren traiektoria ulertzeko. Alegia, Salvatore guztiz erradikala eta modernoa izan zen euskal kulturari eta euskal herriari dagokionez. Baina Eliza Katolikoari dagokionez, inoiz etzen ausartu hierarkiaren aginduak zalantzan jartzera. Aldiz, Arantzazuko seminaristen belaunaldi berriak, eta beste seminario batetakoak ere, gaineratu daiteke, askoz ere indartsuago eta erabakigarriago joko du bide honetan aurrera, laizter ikusiko dugun bezala. Horretarako ziurrazki izan zuten testuinguru bat Salvatorek inoiz izan ez zuena, Hots Vatikano bigarren kontzilioa, eta horrek ematen zuen nazioarteko babesa. Baina gehiegi aurreratzen ari naiz. Azurmendiri eta Arantzazuko belaunaldiari bete-betean ekin aurretik, beharrezkoa da ohar labur bat egitea nik neuk Arantzazu antifasista deitu dudanari buruz. Hirugarren atala, oharra Arantzazuz eta antifasismoaz. Izan ere, zer da antifasismoa zehatz mehatz esan da. Orain ez dugu astirik xehetasunetan sartzeko, beraz harira joko dut. Antifasismoa koalizio politiko zabal bat da. Bereziki arrakastatsua intelektualen artean. Hogeita hamaseian sortzen da. Eta hasiera batean ezkerreko indarrak baino ez ditu biltzen. Sozialistak, komunistak eta republikanoak. Euskal Herrian adibidez, ANV Fronte Popularrean integratu zen. Baina PNV ez. Baina gerra zibila piztu bezain laster, bere oinarrizko definizioa aldatzen du. Eta orain indar zentristak eta eskuindarrak ere bere baitan integratzen dira, zenbait katoliko ere barne. Hots, antifasismoan parte hartzeko nahikoa da demokraziaren oinarrizko balioak defenditzea eta fasistak porrokatu nahi izatea. Euskal Herriari dagokionez, orain PNV ere antifasista gisa definitzen da, bere militante gehienak katoliko zintzoak eta eskuindar xamarrak izan arren. Baina prest zeuden armak hartzeko fasisten kontra eta demokraziaren alde. Bigarren mundu gerra astean, antifasismoaren definizioa oraindik gehiago zabaltzen da. Adibidez, Alemanian, orain Klaus von Stauffenberg bezalako aristokrata eta militar aleman katoliko eta txit konservadore bat ere, heroi antifasista gisa konsideratua da gaur egungo Alemanian. Baina, 1926 eta 1945 bitarteko historia denok ezagutzen duzu eta beraz ez dut hori orain horretan ez ere esango. Ohar bat bakarrik. Espainian, fasismoak boterean irau zuen 1975 arte. Ondorioz, 45etik aurrera, Espainia leku berezi bat izango da Europan. Fasismoaren kontrolpeko nazio bat. Halaber, arpegi horrek badu bere ifrentzua.
Euskal Herrian antifasismoa inon baino sendoago izango da, eta inon baino gehiago iraungo du. Europa mailan salbuespenezkoa bihurtu arte. Eta orain behar bada zuen buruari galdetuko diozue zerikusi duen honek Jose Azurmendirekin. Erantzuna oso erreza da. Arantzasuko santutegia izango da intelektualen antifasismo horren gotorleku nagusia. Gertakari honek guztiz eta erabat blaitzen du euskal kulturaren esparru guztia, eta bereziki Jose Azurmendiren belaunaldi guztia. Eta belaunaldi hori Arantzazu antifasistaren belaunaldia da nere begietan mintzet. Eta horretaz konbentzitu ez dutana, mesedez doala bihar bertan Arantzazura, eta begiratu dezala, arreta apur batez, Oteitzak zizelkatu zuen frisoa, bere apostolo egin, da bere pietatera egin, eta hausnar dezala apur bat zer den friso horretan Oteitzak irudikatu nahi izan zuena. Nere begietan erantzuna oso erreza da. Eta oraingoz ez badago komentzituta, jetxi dadila azpiko kaperara, kriptara, eta begiratu diezaiolan bazterretxeak pintatu zuen Jesukristo gorriari, ukabilak estututa dituena. Eta hori guztia eginda oraindik ez badago komentzituta, nik esan dezakedan ezer, ez du komentzituko. Laugarren atala Azurmendi gaztea. Gatozein behingoz Azurmendiren gana. 1950 inguruan Arantzazura legatzen denean, frankismoa, fasismo espainola, indarbetean dago, eta itxura batera erabat hegemonikoa da maila guztietan. Baina lehen inpresio hori erreala izan arren oso engainagarria izan daiteke. Azpitik, satorrak baino lurperago nahi baduzue, indar berri batzuk mugitzen ari dira. Kontua funtsean hau da. Seminarista gazteei integrismo katoliko fasista sale eta imperial batean eziak izatea tokatu zaie. Baina oso azkar erabateko biraketa bat eman diote beren eziketari. Nola gertatu da hori? Nola lortu zuten antifasismoaren eta modernismoaren birusak komentuaren pareta sendoak zeharkatzea eta seminaristak kutsatzea? Ziurrezki historia biziki interesgarri badago hor, baina horretaz ezer gutxi dakigu, nik bentzet. Hala ere badakizkigu bi gauza. Seminarista horietako asko eta asko irrikitan daude Europara joateko teologia ikastera. Erromara besterik ezean, baina ahalaz Frantziara edo Belgikara. Eta horietako ausartenak apika Alemaniara. Seminarista horiek erabat arbuiatzen dute beren ikasketa integrista eta tradizionalak, eta berehala hasten dira gai berria jorratzen, bereziki sozialismoarekin edo komunismoarekin zerikusia duten gaiak. Hitz batez, denbora labur batean, seminarista horiek europarrak bihurtzen dira. Beraien kide italiano, frantses, holandez edo alemanen kezkak, ardurak eta bizi estiloa hartzen dute. Zein bere erara, baina norabide europar argi batean. Jose Azurmendiren kasua zentzu horretan oso arrunta da. Bat beste askoren artean. Xehetasun txiki bat, ahatik. Badira Europara ikastera joatea lortu ez zutenak. Horiek liburu aldizkarien bitartez eta beren kideekiko komunikazio zuzunaren bitartez Europartuko dira. Eta orain berez tokatuko litzateke Jose Azurmendiren beraren biografia eta produkzio intelektualean sakontzea. Eta biztan da, orain ez dugula horretarako astirik, eta gainera lehenago esan dizudan bezala, ni aspektu orokorretan geldituko naiz batetik, eta bestetik Azurmendiz ari naiz batez ere belaunaldi baten kide eta erakusgarri den heinean, ez maila personalean. Beraz, liburu bakar bat aipatuko dut laburki eta liburu horretako aipu bakar bat irakurriko dizuet, eta espero dut aski izatea lauki orokorra trazatzeko. Liburu hori bere lehen liburua da, bere lehen saiakera. Poesia liburua pixka lehenagoa da. Hizkuntza, etnia eta marxismoa. 1971an Baionan argitaratua. Josek 30 urte zeuzkanean. Eta aski da liburan izenburuari erreparatzean belaunaldi horren kezka nagusiak zeintzuk diren ikusteko. Hizkuntza. Belaunaldi honen kezka iturri zentrala. Hizkuntza hori euskera da jakina, baina euskera ez da soilik bere horretan ikertzen. Alde gramatikalak eta literarioak. Baizik eta baita ere eta bereziki, hizkuntza hori hitz egiten duen herriarekin harremanetan. Etnia. Belaunaldi hau abertzalea da. Herria, etnia, bere kezken erdigunean dago. Hain justu ere, hizkuntza eta herria lotu nahi duen hausnarketa bat egin nahi dute, zeintzu politikoan lotu ere. Marxismoa.
egundoko interesa sortzen die guztiei. Marxismoak nolabait eskutatuta debekatu izan zaien ezagutza intelektual guztia laburbiltzen du. Irrikitan daude marxismoa zer den ikertzeko. Jakina, 3 ezaugarrietatik 3. marxismoa da deigarriena. Liburu argitaratzen duenerako Azurmendi fraite frantziskotar bat da. Eta parametro arruntetan, ez litzateke arraroa frantziskotar bat euskeraz idazten, hizkuntzaz eta abertzaletasunaz, baina marxismoaz. Eta orain agian unegokia da lehen aipatu dizuedan aipua egiteko. Liburuaren hasieran dago bere lehenengo lerroak dira. Zenbait eztabaida eta gairi buruzko ohar sorta bat da liburu hau. Beraz, hitzaurre bat besterik ez da liburu bera. Dudarik ez usteko esan da, nazio arazoaren azterketaz beraz jarduteko hitzaurre, batipat. Bestalde batetik, literatura sozialistan jadanik nazio arazoaz egin izandakoa probetxu berriz irakurtzeko ohar eta hitzaurre ere bai. Lenin da hemen espairik gabe gai hontazko maisu klasikorik argiena. Beraz, sozialistarentzat egokia litzake nazio arazoa ongi azterkatzeko atariantzean aurrenik Lenin ongi azterkatzea. Etzaigu liburu honen ordez propio Leninen nazio arazori buruzko iritzien monografia bat egiteko tentalderik falta izan. Ez zuen egin, Bai, ondo ulertu duzue. Liburuaren hasieran fraide frantziskotarronek implizituki bere burua sozialistatzat aldarrikatzen du, eta bere ikerketa literatura akademiko-politiko sozialistaren azterketa gisa aurkezten du. Baina ez hori bakarrik, argi eta garbi dio Leninen gaineko ikerketa monografiko bat egitea litzatekeela agian gaiari heltzeko modurik egokiena. Lenin. Ze ondorio atera daiteke hortatik? Neri tesia argi eta garbi azalduko dizuet. Jose Azurmendiren belaunaldiak erabateko apurketa gauzatzen du jaso duen heziketa integrista eta espainolistarekin. Euskaltzaleak eta abertzaleak deklaratzen dira, ia instintiboki. Europarekin kontaktuan jartzea da guztien proiektu vitalaren iparra. Europara ikastera joan eta han teologia berria ez ezik, filosofia, soziologia, historia, politika, literatura ikasi. Guztia zerotik ikasi. Eta Europan, Zirarda bezalako maisuek seminarioan irakatsi dietenak, ez die balio. Europarekin kontaktuan jartzen diren une beretik askok, ez guztiek, askok ezkerrera jotzen dute, eta nolalako sozialismorekin lerrokatzen dira terminos orokorretan hartuta. Areago, beraietako hainbat ez dira konformatzen sozialdemokrazia europarrarekin eta marxismoaren eta leninismoaren hildo desberdinekin harremanetan jartzen dira. Laburbilduz, belaunaldi berri bat sortzen da, eta belaunaldi hori taxutu duen gertakari nagusia frankismoa da. Hots, fasismoaren iraupen luzea Espainian. Europan gertatu zenaren guztiz kontrako norabidean. Salbuespenaz gara euskaldunak. Salbuespena 1945 ondoko Espainia da. Hitz batez, salbuespena Franco da. 5. atala, biraketaren unea, antifasismoaren krisia eta unibertsitatea. Baina mundu honetan ezer ez da betiko. Eta behar bada unea heldu da galdetzeko, noiz arte iraun zuen Arantzazu antifasistak. Zeren marraztu dugu bere genealogia eta hasiera, baina garapena eta amaiera falta zaizkigu. Denbora aurrera doa eta honetaz ere oso eskamatikoki jardun beharko dugu, beraz harira joko dut besterik gabe. Francoren heriotzak gauzak aldatzeko bidean jarri zituen. Izan ere, sentimentu antifasista hori, sentimentu bat zen funtsean, intelektualek eta herritarren sektore zabalek partekatzen zuten sentimentua. Alderdi politikoek ordea inoiz ez zuten lortu fronte popular berri bat edo antzeko ezer antolatzea frankismoaren kontra. Ez Euskal Herrian, ez Espainian ere. Beraz, intelektualen eta alderdien arteko bikoiztasun horrek Francoren heriotzaren ondoren ere iraun egin zuen urte batzuk, baina garbi zegoen etzela betirako. 1982an garbi dago gauzak asko aldatu direla, eta Espainiak erreforma politiko arrakastatsu bat gauzatu duela. Madrilen alderdi sozialista bat dago agintean, zeinaren estrategiaren puntu nagusia den Espainia Europan integratzea. Hots,
Azurmendiren belaunaldiko intelektualen helburu estrategiko berbera. Gasteizen, EAJ dago agintean, eta orain zuzenean axola digunagatik, unibertsitate publiko bat lortu du Euskal Autonomia Erkidegorako. Unibertsitate horretan posible izango da euskal kulturaren garapen osoa, baita euskararen garapen osoa ere. Alegia, hau ere, Azurmendiren belaunaldiaren bigarren helburu estrategikoa. Eta deno dakigun bezala, herritarren artean bide horrek onarpen zabala zuen. Baina baita ere deno dakigun bezala, ezker abertzaleko sektore batek uko egiten dio erreforma espainola onartzeari, eta borroka armatuarekin jarraitzen du. Eta baita ere deno dakigun bezala, aukera horrek gizartean zeukan babesa, etzen inola ere hauntzaren gauerdiko estula. Baldintza horietan, azken hamarkadatan guztiz arrakastatxoa izan den intelektualen giro antifasista kondenatua dago guztiz. Ez dago baldintzarik iraundezan. Haustura edozein momentutan heldu daiteke. Eta ustekabeko momentu batean iritsi zen, askotan gertatzen den bezala. Gertakari erabat bazterreko baten inguruan. Nire ustez, Michelena Usei afera izan zen lagun arte antifasistaren haustura markatu zuen gertakaria. Denok dakigun bezala, 81ko amaiera aldera, Koldo Michelenak artikulu biziki gogor bat idazten du Useiren kontra. Nuestra irresistible ascensión de la poesía a la ciencia. Ez dakit gertakari hori zein puntutaraino den ezaguna gaur entzule ditugun askoren artean. Edo nola ere, orain ez dago astirik ñabarduratan sartzeko. Bi hitz besterik ez. Artikuluaren tonoa guztiz gogorra zen. Erabateko azarre handi bat irudikatzen zuena. Eta salaketa latzak egiten zituen. Itxura batera, zioa erabat futila zen. Euskeraren normalizazioarekin lotutako kontu tekniko batzuk, hiztegigintzaz eta terminologiaz. Berehala, Jose Azurmendik erantzuten dio publikoki deian argitaratutako artikulu baten bidez. Baita ere biziki azarre agertzen da eta tono gogorra erabiltzen du. Eta bereziki galdetzen du, zer gertatzen zaio Michelenari? Nire uste apalean, garbi dago Jose Azurmendi une horretan, etzela oso ondo jabetzen gertatzen ari zenaz. Eta nire uste apalean ere behar bada beste inor ere etzen jabetzen. Ez da Koldo Michelena bera ere. Zeren azaletik hartuta kontuak enfrentamentu txit personal baten itxura osoa du. Baina urteek ematen duten perspektibarekin nire uste apalean oso garbi dago. Michelena Usei aferak markatzen du Arantzazu antifasista deitu dudanaren amaiera. Alegia, amaitu da frankismoko salbuespena. Aurrerantzean euskal kulturaren garapenak bide estandarrak segitu behar ditu. Europa osoan, kontinentalean bederen, segitzen duena. Bereziki unibertsitatari dagokionez, euskararen garapena unibertsitate publikoaren barruan egin behar da. Tokiko gobernutik kanpo dauden Usei bezalako egituren eginkizuna bigarren mailakoa da. Koldo Michelenan iritziz hori da Europan segitzen den bidea eta beste guztia sobran dago. Eta kitxo. Nabaria da kontua, orain bitzetan marraztu dudana, baina askoz ere konplexoagoa izan zela, eta segitu zuela, eta bar. Berriz diot, baina orain ez dugu asterik ez Michelena Usei aferaz ez euskal kulturaren normalizazioaz jarduteko. Gai komplikatua da. Beraz, oharra eginik itzuli gaitezen Azurmendiren gana. Izan ere, badirudi 80ko hamarkadaren hasieran egoera pertsonal korapilotsu baten erdian dagoela. Batetik, aferaren urte berean, hots 82an, Koldo Michelenak guztiaren gainetik aldezten duen unibertsitate publiko horretan hasita dago lanean, irakasle gisa. Bere doktoreko tesia ere urte pare bat geroago irakurriko du, unibertsitate horretan bertan. Bestetik, bere sekularizazio prozesuari ekiten dio, orain. Sekularizazioa bera geroxeago erdiotsiko duelarik. Nire ustez bidatu horiek Michelena Usei aferaren benetako giltza berresten digute. Ez da inola ere Koldo Michelenaren arazo personal bat frantziskotarrekin edo zenbait frantziskotarrekin. Aitzitik, arazo sozial bat da, adierarik estriktoenean, hots, aro baten amaiera. Batetik, Ego Euskal Herrian normaltasun Europar baten barruan sartzen ari da, eta testu inguru horretan, ordurarte oso arruntak ziren hainbat aliantza, konplizidade eta berezitasun orain jokoz kanpo daude oinarri faltan. Eta bestetik, Jose Azurmendiren belaunaldia, Arantzazuko belaunaldia, krisi sakon batean dago.
Apaiz diren asko eta asko sekularizatu dira, eta sekularizatzen ari dira, eta bezimodu berri bati ekin behar diote Eliza Katolikoaren egituretatik kanpo. Jose Azurmendiren biraketa personala urte horietan oso nabaria da. Baina adi hemen, ez da inola ere kasu isolatu bat. Aitzitik bere belaunaldiko kide ugarik pairatzen duen krisi bera da, gutxi gora bera. 6. atala, ohar orokorra Arantzazoko belaunaldiaz. Baina hitz eta pitzari naiz Jose Azurmendiren belaunaldiaz, Arantzazoko belaunaldiaz, eta orain arte ez dut ahaleginik egin hura definitzeko. Nik neuk honela definituko nituzke belaunaldi horretako kideak. Adinez antzekoak, baina mugak argi zehaztu gabe. Belaunaldia adinarekin nahastea oso errore arrunta da. Seminariotik pasatutakoak ordenatu zeinez. Guztiz gehienak Euskal Herriko herri txiki edo ertainetakoak. Aldi berean antifasistak eta Vatikano Bigarrenarekin konprometituak. Antifasismoaren amaierak Vatikano Bigarrenaren krisialdiarekin batera harrapatu zituenak. Ondorioz, ez guztiak, baina bai askok, 80ko hamarkadan izugarrizko krisi personala pasatu zuten. Sekularizatu eta bizimodu berri bati ekin behar izan zioten, baldintza sozial guztiz berrietan. Nire hipotesia da, ez genukela lan handirik egin beharko, ezaugarri horiek betetzen dituzten 100 lagun aurkitzeko. Batzuk oso ezagunak, beste batzuk ez horren beste, baina ziur naiz gure entzuleen artean denok personalki ezagutzen ditugula, baldintza horiek betetzen dituzten hainbat lagun. Jakina, eskema horren arabera, Txillardegi, Aresti, Mirande, Pellen, Quintana, López Adan Beltza, Urreta Bizkaia, Sarasola edo Saizar Vitoria, adibideen hamarpen batzuk, baino ez aipatzearren ez dira Arantzazoko belaunaldikoak nik definitzen dudan bezala. Eta arrazoia bikoitza da. Batetik ingurune sozial desberdinekoak dira. Bilbo, Donostian, Gasteiz, Paris. Esana dugu lehenago Zaldibia Euskal Herria dela, baina Euskal Herria ez dela Zaldibia. Alegia, Donostia ez da Zaldibia. Eta hori argi ez daukanak zailtasunak izango ditu euskal kulturaren historia ulertzeko. Eta bigarren arrazoia. Ez ziren seminariotik pasatu, eta salbuespenak salbuespen ez zuten erakutsi kezka erlijioso berezirik. Beraz, frankismo garaiko edozein belaunaldiz hitz egiten denean, berdin da zein, adi nik neuk behintzat garbi bereziko nuke Arantzazoko belaunaldia eta Txillardegi Aresti Miranderena. Belaunaldi biak dira abertzale eta euskaltzaleak, biak hainbat gauza partekatzen dituzte. Baina oinarrizko ezaugarri batzuk desberdinak zituzten, eta hori ez da gutxietsi behar. 7. atala, Azurmendi heldua. Hitzaldi normal batean Azurmendi helduak hartuko luke leku nagusia. Biztanda orain ez dugu lastirik horretarako, eta gainera hori da zuzen ere bihartik aurrera kongresu honetan debatituko dena. Beraz, bi galdera eginez amaituko dut hitzaldia. Galderak egin eta erantzun orokor batzuk marraztuko ditut, baina funtsean aidean gelditzen diren galderak dira. Lehena, posible da Arantzazuko belaunaldi kide guztien arteko pentsamentu amankomun bat aurkitzea, ala bakoitzak bere bidea egin du eta askotarikotasuna da erantzuna. Nire ustez askotarikotasuna da erantzuna. Testu inguru sozial eta intelektual beretik edo oso antzekotik sortu ziren guztiak. Baina gero bakoitzak bere bidea egin du. Eta zenbat eta urte gehiago pasatu eta produkzio intelektual joriago izan, nabariago izango da askotarikotasuna. Eta bigarren galdera. Zein da 80ko hamarkadatik aurrera Arantzazuko belaunaldian deitu dugunak Eliza Katolikoarekin duen harremana. Honetan ere esan beharra dago puntu horretatik aurrera nire ustez belaunaldia sakabanatzen dela eta erantzunak personalak izango direla ez kolektiboak. Hala ere ez letorke gaizki berriz ere testuingurura jotzea argibide bila. 78an badago euskal kulturarentzat garrantzi berezia duen gertakari bat inoiz aipatzen ez dena. Joan Paulo Bigarrena aita santuaren hautatzea. Garbi dago, Vatikano Bigarren kontzilioa ikertzean gai guzti zentrala izan beharko lukela Arantzazuko belaunaldiaren existentzia ontzat ematen duen edonorentzat. Beraz, bigarren galdera hori agian honela formulatu beharko genuke. Zein izan da Vatikano Bigarren kontzilioaren balantzea Euskal Herrian? Azken atala ondorioak. Minutu bat. Hitzaldi hau amaitu nahi nuke laburpen telegrafiko bat eginez. Jo dezagun orain ikertzale norvegiar bat datorrela eta galdetzen didala, nor da Jose Azurmendi? Zer erantzungo nioke?
labur. Arantzazuko belaunaldiko kide nabarmen bat da. Belaunaldi horren gako nagusia da Espainiaren salbuespen egoera. Hots, erregimen fascista baten iraupen luzea Europan gertatzen zenaren guztiz kontra. Horrek eragin zuen Euskaldunen artean antifasismo bereziki gogor, indartsu eta iraupen luzeko bat. Berezia Europako testuinguruan. Horrek ematen dio bere taxu berezia Arantzazuko belaunaldiari. Belaunaldi hori euskaltzalea eta abertzalea izango da, eta Europarekin bat egitea izango da bere proiektu guztien iparra. Belaunaldi hori kristau fededunek osatzen zuten, bereziki apaiz eta antzekoek. Eta bat egin zuen Eliza Katolikoaren sektorea aurrerakoiekin, hots, Vatikano bigarren kontzilioaren egitasmoarekin. 1980ko hasieran, krisialdi bikoitza pairatu zuen. Batetik, Vatikano bigarren egitasmoaren krisialdi orokorra, Joan Paulo bigarrenaren aita santutza aldian. Eta bestetik, giro antifasistaren amaiera Espainiako erreforma politikoaren ondorioz. Krisi bikoitza. Beraz, hortik aurrera belaunaldia sakabanatzen da. Kide asko sekularizatzen dira, edo sekularizatu dira ja lehenago. Eta asko dira ogibidea bilatzen dutenak unibertsitate publikoan, hezkuntza sisteman edo kulturaren munduan orokorrean hartuta. Nork bere bidea. Jose Azurmendire kasuan, unibertsitate publikoan karrera akademiko dizdiratsu bat egiten du. Aldi berean, arrakasta handiko liburu eta artikulu ugari idatziz. Hori da berak krisi horri ematen dion erantzun personala. Eta ororen buru, Arantzazu bizitatzea da belaunaldi hori ulertzeko modurik errazena eta eraginkorrena. Bereziki, Basilikako fatxadako frisoari eta kriptako pinturai arretaz begiratzea. Zeren, Arantzazu ulertzen duenak, ulertu du guztia. Mila esker guztiei.